Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitortzen horietasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula, jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aitza zeruetan jargoikoari, eta bakean horrean, arego izotei. Naudita ere zaitugulako, horazu, bereik atuazu, horrezkotzuri, hauspezatu, deskarratzuri. Jainko jauna, zeruko errege, jargoiko aita guztiak. Jauna, zure bakarra Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren itorzo gaiten esere. Zuk entzen dezu munduko bekatua, errege jauna. Zuk entzen dezu munduko bekatua, entzun bereia. Aitaren eskuilatean jarri ezagutu, errege jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goiko Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko eta Amen. Egin dezagun otoiz, jainko gure jauna, Pedro eta Pablo apostolu santu otoizek lagun dezaikutena, eta zertentzu gorenaren lehen doaiak, Elizari haien bidez eman zainezkion bezala, emai guztu haien bidez, betiko salbamena gaurtzeko laguntzan, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure duen Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizitaita, gizaldi eta gizaldietan. Apostoluen eginetatik, egun haietan, Pedro eta Juan jauretxera zihoazen, arratsalde erdiko otoitzera. Hain zuzen orduan zeramaten, amare sabeletik elbarri ezen gizasene bat. Jauretxeko ate ederraren ondoan ipini oizuten egunero, han sartzen zirenei limosna eskatzeko. Pedro eta Juan jauretxera sartzen ikusi zitueneko, eskean hasi zitzaien. Pedro begira gelditu zitzaion, Joan adamenean zuela eta esan zion, begira ezaiguzu. Eta ura begira jarri zitzaien, haien gandik zerbait hartuko zuelakoan. Pedro esan zion, ez daukat, ez zilarrik, ez urrerik, baina daukadana ematen dizut. Nazareteko Jesu Kristoren izenean, jeiki zaitez eta ibili. Eskuineko eskutik heldu eta jeiki hasi zuen, eta bat-batean sendatu zitzaizkion oinak eta orpoak. Jauzi eginez, zutitu zen eta ibiltzen hasi. Bere oinez sartu zen jauretxera jauzika eta jangoikoa goresten. Herri guztiak ikusi zuen, oinez ibiltzen eta jangoikoa goresten. Denek ezagutu zuten, ura bera zela jauretxeko ate ederrean, eserita eskean egiten zena, eta harri eta zure eginik gelditu ziren gertatu zenagatik. Jauna esana. Erantzun salmoa. Lur guztira zabaltzen da haien hotsa. Lur guztira zabaltzen da. Hortziak jainkoaren ospea du zabaltzen, zeru urdinak haren eskulana geratzen. Bialtzen dio hitza egunak egunari, berri ematen gauak gauari. Lur guztira. Ez da hitzik, ez mintzorik, ez da hotsik entzun daitekeenik. Lur guztira zabaltzen da haien hotsa, lurbiraren mugaraino haien mintzoa. Lur guztira zabaltzen. San Pablo apostoluak Galaziarrei. Senideok, jakinarazten dizuet, nik
erakutsi dizuedan berri ona, ez dela gizakiena. Izan ere, ez dut ez hartu, ez ikasi gizakiengandik, Jesu Kristoren agerpenez baizik. Entzunik duzuen noski, nire noizbaiteko judutar jokabidea, nolako gogorrez eragozten dion eta kalte egiten Jaungoikoaren elizari. Eta judutar jokabidean, nire adineko eta herritar asko baino nabarmenago nintzela, nire guraso ohituren zaintzaile bero, baina nire amaren sabeletik bereizi eta bere graziaren bidez dei egin zidanak, bere semea agertu zidan, haren berri ona atzerritarrei emateko. Berehala Arabiara joan nintzen, gizonei aditu gabe, eta ni baino lehenagotik apostolu zirenen bila Jerusalema joan gabe. Gero Damaskora itzuli nintzen, eta handik 3 urtera Jerusalema igo, Pedro ikustera. Eta 15 egunez harekin egon nintzen, eta beste apostolurik ez nuen ikusi, Jaunaren anaia Santiago baizik. Testigu da Jaungoikoa idazten dizuen hontan, ez diodala gezurrik, Jaunak esana. Aleluia. Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik. Jesus bere ikaslei agertu zitzaielarik eta haiekin jaten zegoela, honela galdetu zion Pedrori. Joanen seme Simon, hauek baino gehiago maitea nauzu. Pedro erantzun, bai Jauna, zuk badakizu maite zaitudala. Jesusek orduan bazka itzazu nire bildotsak. Berriro galdetu zion, Joanen seme Simon, maitea nauzu. Pedrok erantzun, bai Jauna, zuk badakizu maite zaitudala. Eta Jesusek zaindu itzazu nire ardiak. Hirugarrenez galdetu zion, Joanen seme Simon, maitea nauzu. Hirugarrenez maitea nauzu galdetu zion eta goibeldu egin zen Pedro, eta erantzun zion, Jauna, zuk dena dakizu, zuk badakizu maite zaitudala. Jesusek orduan bazka itzazu nire ardiak. Bene-benetan diozut, gazte zinenean, zerorrek lotzen zenuen gerrikoa, eta nahi zenuen tokira joaten zinen. Zahartutakoan ordea, besoak zabaldu beharko dituzu, eta gerrikoa bestek lotuko dizu, eta zuk nahi ez duzun tokira eraman zaitu. Hori esan zion, nolako heriotzaz Jaungoikoa goratuko zuen adierazteko, eta gero esan zion, jarrai niri, Jaunak esana. Berez, ekainaren 28an, Adaro Santu bat, San Ireneo, hasierako lehenengo mendeetako eliz gurasoetako bat, baina biharko festak San Pedro eta San Pabloak badu bezpera ere, eta bezperatik ospatzera pastegera, solemnidade handiak bezala. Ez da prezeptuzko jaia, baina bai esan genezake liturgikoki solemnidade maila dutela. Eta horregatik, bezperatik ospatzen dugu. Hain zuzen ere pentsatu dakegu Pedrok eta Pablok zen olako toki berizia daukaten gure erlijioan. Bakoitzak hasieran oso ezberdina dauka, baina bukaera behintzat mundu honetan oso antzekoa. Pedro arrantzalea zen, bere anaia Andresen bidez Jesus ezagutzeko aukera izan zuen eta bere jarraitzaile sutsu izan zen. Agertzen zaigu evangeliotan Pedro, nahiko buru gogorra,
baino aldi berean bihotz handikoa bezala. Egia da, esate baterako nekaldiari dagokionez, berak bazuela, halako borondate ona, baino gero baita ere, bildurra, ikara, etorri zitzaizkiola. Eta edozein kasutan, Jesusek berari eman zion oso toki privilegiatua. Bere 12 apostoluen artean, bere aukeratu zuen bere ondoreko bezala. Eta izena ere aldatu zion, berez bere izena Simon zen. Eta bera jarri zion Pedro edo Kefas, harria, arroka esan nahi duena. Eta esan zion, harri horren gainean, arroka horren gainean, eraikiko zuela Jesusek bere eliza. Pedro ere lehenengo ondoreko bezala, eta gaur egun aita santua dugu, gaur egun Frantzisko aita santua Pedroren ondorekoa. Bestaldetik Pablo dugu. Pablo zan, judutar fuerte xamar bat, etzen lur santuan jaio, baizik eta Tarson, gaur egun Turkian dagoen, garai hartan esan genezake, kultura edo imperio helenikoaren barnean zegoen herri batean, baina judutar famili batekoa. Pentsatu behar dugu, Mediterraneo guztin bazeudela, behintzat hiririk importanteenetan halako minoria judutar batzuk. Bere bakuntzak, bere indarra zeutenak, eta bere edukazioa, eta bere orazioak egiteko tokia, eta denak eukitzen zituenak. Esate baterako, Tarson, Pablok halako eskola fuerte egizuen, Gamaliel Farisiakaren eskolan edukatua izan duzen, esan genezake, radikalenetako bat. Agertzen zaigu, aurreneko aldia, San Estebanen martiritzan. Garai hartako lehenengo martiri izan duzan, eta garai hartako Jesusen etsaidik amorratuenek Esteban harrika hil egin zuten lehenengo martiria. Eta agertzen zaigu Pablo haien kapak eta gordetzen, haien arropak eta gordetzen egon duzula, haien lasaiago, gustorago, harriak bota zitzaten. Eta gainera, esaten zaigu, apostoluen eginetan, berak onartzen zuela, ura, ontzat ematen zuela Estebanen martiritzailua. Gero agertzen zaigu Pablo, Elizaren pertsegitzaile sutsu bat bezala. Kristauak, Eliza, Jesusen jarraitzaileak suntsitu nahi zituena, desagertarazi nahi zituena. Holaxen agertzen zaigu Pablo, bildurgarria, bildur handia zioten, bazakitelako radikala zena. Hortan, zorrotza zena. Eta Damaskorako bidean gertatu zitzaion gauza berezia. Aruntza zikoala, argi, diziratxu bat ikusi, eta horrek itxutu zuen Pablo. Gero, han Damaskon kristau batzuekin kontaktatu, hango kristau batek eskuek ezagezizkion, sendatu egin zen, eta hortik aurrera bere konbertsioa. Basamortu dagoa zen temporada baten eta itzuli zelarik lehengo pertsegitzaile gogorura bilakatu zen evangelizatzaile sutsu. Pentsatu behar dugu, Pablo zen olako lanak egin zituen Jesusen berriona alde batetik bestera eramateko. Oso medio eskasekin eta hartan, oen dela 2000 urte, pentsatu dezakegu ze zaila zen toki batetik bestera joatea. Zenbait tokitan pertsekuzioak eta jasanez, torturak, gartzela, jendea bere kontran zerbaitan jarri zazen batez ere bereak, judutarrak, baina berak etzun amorerik eman. Eta Jesusen garriena zabaldu nahi izan zuen toki guztietatik. Komunidade kristau txikiak sortu izan zituen Mediterraneo inguru osoan.
eta judutarren artean baino, batez ere gentilen aurrean, hau da gentilen artean, judutarren artean, lortu izan zituen bere jarraitzaile gehienak, judutar gutxi batzuk ere, baino gehienak gentiliak zirenak. Azkenik, oso garai berean, bi Erroman tokatu ziren. Pedro, Erromako lehenengo apezpiku bezala, eta Pablo antzegoen pentsatu behar dugu, Erromak garaian zela imperioko kapitala, eta munduko imperiorik importanteeneko kapitala izatearekin oso toki berezia zen. Neron enperadorea zela, izan duzan lehenengo pertsekuzio ofiziala. Hau da, Erromatar imperioak kristau izateagatik jendea pertsegitzen, giltzaperatzen, torturatzen eta hiltzen hasi zena. Eta pertsekuzio hartan, Neronen pertsekuzioan harrapatu zituzten biak. Alde batetik, Pedro buruz bera gurutzi itzatu zuten, eta Pablori lepoa moztu zioten. Gaur egun eta honekin jokatu dut, Erroman daude bi basilika nagusi, lau daude, baina bi bat Pedro dedikatutakoa Vatikanon bertan, eta bestea Pablori dedikatutakoa, bertako arresietatik kanpo dagoena. Han daude lorberatuta, batean Pedro eta bestean Pablo, eta kristauentzako da peregrinazio tokien importanteenetako bat. Importanteena esango diguke Jerusalem eta lur santua izango liratekeela. Jesus jaio zen Belen, Jesusek bere bizia eman zuen Jerusalem eta piztu zen tokia. Baina bigarren importanteena seguru asko Erroma izango da. Bertan Pedro eta Pablo baitaude. Eskatzen diegu bi apostolu handi hauei guri ere eman dezaigutela grazia, argia eta Jesu Kristoren fedea sentitu, maitatu eta konpartitzeko borondate sakon bat. Sinisten dut nagoiko eta guztigun, zen lurren egitea. Sinisten dut arezen bakar Jesu Kristo gure jaunak, Espiritu Santuaren eginez sortu eta Maria Virginak jaiotzena. Pontzio Pilataren menpean ekatua, gurutzean izatua, hila eta obiratua izan zena, infernuetara jaitxe eta hirugarren egunean hien artetik biztuzena, zeruetara igo eta jagoiko eta guzturak esuelanean jarririk dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santu Ikartasuna pekatuen barkamena, harakiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin zaurrain gure eskakiak eskatuko dugu, bereziki gaurko egun honetan fedearengatik, evangelioa zabaltzeagatik, pertsegituta bizitzak guztien alde, jangoikoak indarra eman bezaien, beren lekukotzak fruitu ugari eman ditzan, eskadezakioku jaunari. Eta gure itako alde gaurko meza santuan bereziki kontutan hartuko ditugu Martin Arizona.
entzuna eta ona, bihotzenz egiten dizkizugun eskakiak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Pedro eta Pablo apostolo santuak jaio zera ospatzean, geurez ezer ez dugula merezi dakigunok, egizu pozez bete gaitzala, zure bihotzonetik datorkigun salvamenak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jaun zuekin, gora bihotzak, eskerrak jagoiko gure jaunari. Egokia bai eta zuzenak nahi eta ditizuri eskerrak ematea jauna eta guztiz santu jangoiko albuztiru beti ireko horri. Pozez beterik goratzen ditugu gaur Pedro eta Pablo zure apostoluak. Pedro fedearen lehenengo itorrea, Pablo fede beronen argitzailea. Bata Israelgo ondamak bilduz Eliza ere ikizuena, bestean salvameneko berri ona jentitik ezagutarazi zirena. Biok bakoitzak bere graziaz lan egin zuten, Kristoren familia bakarra biltzen, eta biak orain ospedea bat eginik euskadu gure goresunak hartzeko. Horregatik santu eta hiru guztiekin goresten zaitugu, beti eta beti abesten dizugula. Ajalondoan berdin kamezaturik, berrezen eskerrak emanez, bere ikasle izbien esanez. Artza zuen eta eran guztio dutatik. Hau bere odolaren kamezata, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat ekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire odegarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure seniaren bihotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ondia eta salvamena ekalizat eskaintzen dizkizugun zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako eta apanik eskartzen zugu
Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure kapea zirusala apostoluak ez duzuet bere pakeak ematen. Begira zure elizaren sinizmenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoan bezala eman duzun elizari pakea eman batasuna. Errege bizitzera gizaldi eta gizaldietan jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskurik emanue eman duzue pakea ekarri. Pageikoa da gotza, zuen entzen dezuen munduko pegatua, Ona hemen pageikoaren gotza, ona munduko pegatuak entzen duena zoriontsuak jaunaren gainetuak.
apostoluen irakaspenez, argitu dituzu jauna zure fededunak, indar berri ditzatela zerutan sakramentuek, Jesu Kristo gure jaunak bitartez, jauna zuekin, bere zaintza